Jon, zure erlazioa azokarekin urteroko kontua izan da, baina uste dut 1980ko edizioa ez duzula ahaztuko. Ez, oso espeziala izan zen, bai. Zer izan zuen edizioak? Bara, deitu ninduten etorriko nintzen kantatzera eta jaialdi bat ematera, ni. Eta, bueno, ni banenkinen lete gaizki egona zela, baina hobeto xio zeola eta orduan, nehonek aipatu nien hemengo gerediago jendieri, nahi alde zute, nahi bat zute saiatuko naiz Xabierrekin etortzen, eta baietz, noski, esan zuten, baietz. Eta hori egin genuen, aipatu nien, eskatu nien Xabierre etorriko zen edo ez, eta azkenean, duda asko bita ero, baietz esan zuen, eta etorri egin. Osasunez ez zebilelako, jada ez zebilelako. Oso aula zegoen, oso aula. Ez gero ikusi genuen bezala, ez horren beste, baina aula bai. Eta bai, ubitik pasatua zegoen ez dakizen bat egunez, eta gaizki. Egunak eta gauak, udatan eguak, etxipen ilunenak, zori... Astro guztiak elkartu ziren, ez? Ze azokak 25 urte egiten zituen, egunkariaren lehenengo alea ere kaleratu zen, Bai. eta Xabier Leteren itzulera... Bai, berragerpena, bai. Oso emozionantia izan zen. Non izan zen? Bara, gu hemen gaude hotel baten parian, eta horrian zegoen teatrotxo bat. Orain ez dago. Orain ez dago, ja, itxiak egin dituz eta bar. Eta orduan hor zen jaialdia. Eta pentsatu genuen, Xabier etzeola nahiko fuerte gaindikan, eta duda asko genitun. Orduan, asmatu genuen gauza bat. Hotel honetan gela bat hartu genuen, alkilatu genuen, eta Xabier zen praktikamente ateratzeko momentu arte, hoian. Bizitzaren zauriak, helburu galduak, laztanik xamurrenak, bide erratuak, elkarren babesean igarotakuak. Makal ikusten zitzaion, kontzertu hasi aurretik? Oso makal. Eta duda handia genuen, aguantatuko zuen edo ez. Baina jun, danak hartu zituen, gora etorri izan, eta eman zuen jaialdia primeran. Oinaze guztiak desagertu zitzaizkion. Bai. Nik grabazio bat badaukat, kaseta zarraitako bat, eta hotzaren tuzen zaio sendo. Sentiko intza, goizeko loreak, itxasoaren atxa eta koloreak. Kontzertu hori zen azkenien Xabierren barriro plazaratzie. Oso kontzertu unkigarrize, jentie ganezka, zarratu gendun, azkenien jentie kanpon geldizuna atik apurtzera zizan, eta dana zabaldu, eta keza edo Dios quiere zatazana, eta pasiotan eta alderdi guztietan jentie lurrin jarrietako baina, eta emozan Kristora kontzertu bat. Eta gero munduko zeharra, menta beltsen usaila, zure irrifarra, betiko gozatzea, nere ametsa da, zeruko jardinetan, zerurika